Emaitza garrantzitsuak lortu dituzte Tolosa Club de Futbol taldeko gimnasia erritmikoko neskek. Infantil eta senior mailan Euskadiko txapeldun izendatu ziren eta lorpen honi esker Euskal Jimikalan parte hartzeko txartela ere eskuratu zuten. Baina titulu honetaz gain Gipuzkoako txapelketan infantilek garaipena etxera eramatea lortu zuten. Senior mailako neskek ez zuten garaipena eskuratu, baina bigarren postuan amaitu zuten. Protagonistekin izan gara garaipen hauen inguruan hitz egiteko. Gutzako asko suposatzeu, ze klasifikatu gea beste kanpeonato batea oso garrantzitsua dela gutzako, eta oso harro gaude gutaz. Euskadiko gatu gea lehenengok, eta guaingoaz Kopa de Espainia dela kanpeonato Espainia bezala, baino komunidade bakoitzetan bioenak klasifikatzea. Konjuntoko modalidadiak egun geha, eta hori. Lehenengo aldia da, adibidez zure kasuan, horrelako tituloa lortzen duzuna. Kategoria hontan bai, baino Euskadiko txapeldunak izan da ginen. Eta nola lortzen da horrelako titulu bat? Zenbat lan egiten duzue eta zenbat entrenatzen duzue? Asko. Aste artea, aste azkena ostirala eta aste buruak. Zuen dantza, azaldi guzu dantza pixka bat, nola strukturatu zenuten, nola landu zen, nolako izan da? Hori entrenatzaileen lana izaten da, baino denbora asko suposatzen do. Aste asko hartzen dituzte gure dantza ondo estrukturatzeko. Lehenengo kolaborazio dificulta eta kanbiok aukeratzen duten aste batzun zehar. Eta gero entrenatzaileen lana izaten da, pixka bat musika aukeratzea, eta gero musikaren arabera sartzen dituzte kolaborazio eta kanbio hauek aukeratutakoak, eta juten die estrukturatzen musikaren arabera. Nolako musika aukeratu da? Pixka bat beste urtetatik eukideunan arabera aldatu inda. Pixka bat musika fuerteagoa sartu dute eta alaia da.